Arratsaldeon denoi. Ondo izango zeatelakoan, Padriako talagun gintzen puntuai erantzunez. Ia asmatzen deu. Batetik anurretxu, bestetik hori jo. Bientzako badaukat nahikoa morio. Ijitori arten zerrosario. Probatu ditut harraun bisigu ta herrio. Ondo integratzeko egin det propio. Ondo integratzeko egin det propio. Bueno, eta beste puntu bat jarri beharkoet, eta zea pentsatuet. Eugenio Gizasola lutxur dioz, urrotxuar unibertsalari jartzea. A ber, nola aspaldiz nez berekin egon da, a ber, bizi alda, no, nola da bilen. Pieza berri keinaldek konfinazioan. Eskubinak, bertso eskolako da nahi. Ondo segi, zaindu.